Kaixo guztioi. Bueno, laugarren moduan ja, kasu praktiko bat aztertuko dugu. Konkretuki, aukeratu dugun enpresa Iberdrola enpresa da. Hemen behan, gure transparentziaren bekaldean daukazute Iberdrola enpresaren linka. Linka horretan sartzen balin badezute, hartu dezakezute guk landuko dugun txostena eta baitare aurrek urteetan Iberdrolak jaulki egin zuen txosten ezberdin. Bueno, nire aurkezpen honetan lehendabiziko bi puntua jorratu ditut. Alde batetikan, ba, noiz sortu egin zen Iberdrolaren txosten hauek, noiz egin zuen lehendabiziko aldia, eta garapena, eta bigarrena, batez ere sakonduko dut materialtasun printzipioa. Iberdrolak bere lehendabiziko txostena 2001 urtean egin eta aurkeztu zuen. Momentu horretan, bakarrikan lehendabiziko gida, zeukan GRI-k, G1 deitutakoa. Arrera da pixkat, baina 2002 urtean ez zuen txostenik aurkeztu, eta ja hortikan aurrera, 2003 urtetikan aurrera, urtero txostena aurkeztu egin du, egin eta aurkeztu egin du. Gainera, zori bakarrikan, baita ere, ikusi zakegu transparentzianetan nahiko argi, nola GRI-k egin dituen aldaketa guztietara egokitu da. Hala nola, ba, 2003an ba, G2 erabiltzen du, urte horretan sortutako, aurrek urtean barkatu sortutako gidaliburua. 2006an GRI-k aurkezten du edo proposatzen du G3 gidaliburua, eta ja, urte horretatikan aurrera azten da gidaliburu hori erabiltzen. Eta 2003an aurkezten du ba, G4 guk erabiltzen dugun txostena, eta baitari Iberdrolak ja azten da momentu horretatikan ja ba, arau berriak edo gidaliburu berria aplikatuz. Bestalde baitari interesgarria da ikustea ja 2003an aurrea ba, osotasunean txostena egiten duela, sortzen direnean sektori buruzko informazio espezifikoa ere azten da egiten, eta baitare oso adierazgarria da ja, 2006 urtean azten dela ba, kanpoko 3. batek auditatzea ba, bere sinesgarritasuna hobetzeko, ez? Txosten hauek ematen duten sinesgarritasuna hobetzeko. Bueno, zartzen baldin gara ja materialtasunean, ba, komentatu genuen bezala, enpresaren aspektu garrantzitsuak izango dira, esanguratsuenak, eta Iberdrolak aspektu material hauek definitzeko esaten duena bere memorian, bere txostenean zera da, ba, kanpoko aholkularitza bat kontratatu egin duela. Jakiteko alde batetikan zeintzuk diren bere ezaugarri nagusienak eta baita ere zeintzuk izan daitezken bere portaera garrantzitsuenak. Azterketa horretan oinarrituta, ba, 9 beharrezko gai identifikatu egin ditu. Eta hauek zailkatzen ditu bi erizpien artean, alde batetikan heldutasuna eta bestalde esangarritasuna. Hemendikan hartu dugu txostenetikan, ba, berak erabiltzen duen matrizea, ba, eta hor ikusten da borobil horren barruan, ba, identifikatzen dituen aspektu esanguratsuenak eta baita ere heldutasun gehien daukatenak enpresa honen barruan, Iberdrolaren barruan. Kasu honetan, hemen daukazute taulatxoan, argi ikusi daiteke alde batetikan zeintzuk diren 9 gai esanguratsu horiek, gai horien barruan zein diren aspektu nagusienak, eta bukatzeko baita ere esaten digu txostenaren zein puntuan garatzen den ba, gai horiek. Hau da, identifikatzen du, lehendabizi orokorrean zer den garrantzitsuena, bigarrena, orokortasun horretan oinarrituta zein aspektu diran beraiek kudeatu beharra ikusten dutena eta bukatzeko zein izan den beraien erantzuna aspektu material horiei. Baina, klaro, askotan ja komentatu dugun bezala, GRI txosten hauek daukaten garrantzizko aspektu bat zein da, ba, interestalde ezberdinek edo interestalde ezberdinen partaidetza behar dela. Hau da, beraien beharra kontuten eduki behar degula informazioa osatzen dugu momentuan. Horrela, interestalde ezberdinekin izan dako ba, elkarrizketak, inkestak, emailak, foroak, denak, ba, beste zenbait aspektu material
identifikatu dira eta horrei buruzko informazioa ere ematen du txostenak. Horrela, ba, adibidez, langileak hartzen baldin baditugu, ba, barneko interestalde printzipal bat bezala, ba, zertaz arduratzen dira? Bueno, arduratuko dira, ba, bere lanpostuarekin erlazionatutako ba, zenbait aspektuekin. Lan baldintzak, segurtasuna, lanean, edo prestakuntza, bai? Edo akziodunek edo entitate finantzariak zertaz arduratzen dira. Ba? Batez ere arduratzen dira diruko gauzetaz, ez? Ba, zein da egoera finantzarioa, nolako dibidenduak ordaintzen dituen enpresak, edo nolako partaidetza ematen den ba, beraien batzar orokorretan. Eta horrela, ba, identifikatutako ba, interestalde bakoitzak ezartzen ditu bere, berarentzat materialak diren aspektuak. Bueno, eta honekin bukatuko nuen lehendabiziko bi puntuak. Mi esker eta horrengo arte. Agur!